Egunon guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte Emakundek antolatutako berdintasuna, zientzia eta teknologia, paradigma aldatzea helburu duen nazioarteko biltzar honetara. Mila esker, bai bertaratu zaretenoi, baita beste aldean, streaming bidez jarraitzen gaituzuenoi ere eskerrik asko zuen parte hartzeagatik. Biltzar honek mugarri garrantzitsu bat suposatzen du zientziaren eta teknologiaren alorrean, baina egia da beste gure bizitzako alor guztietan ere eragina zuzena izango dela. Paradigma aldaketa bat sustatzeko elkartu gara hemen. Ezinbesteko sektore hauetan genero ikuspegia bere osotasunean eta era sistematikoan txertatua izan dadin, bai laguntzeko eta bai aldarrikatzeko ere. Giza eskubidez ari gara. Eta bi eguneko biltzar honetan, emakumeentzat ere, bidezko etorkizun bat eraikitzen laguntzen duten bai nazioarteko, bai estatuko, bai gure autonomia erkidegoko, praktika onak, esperientziak eta estrategiak ezagutuko ditugu. Euskadin, Eusko Jaurlaritzak genero berdintasunaren aldeko apustua politika ezberdinetan gorpuztu du. Emakumeek zientzia eta teknologia baldintza berdinetan parte hartzea sustatu eta gaztei ere zuzendutako Estime Euskadi estrategiaren bitartez, neska gazteen grina ere pizten saiatzen da eta referentziazko emakume zientzialariei merezitako protagonismoa ere ematen die. 2021ko apirilaren 26an, Berdintasun Justizia eta Gizarte Politiketako sailak Emakunderen bitartez, gizarte osoa osatzen duten eragine sozial, politiko eta ekonomikoei gonbite bat luzatu zien. Zertarako emakume eta gizonen berdintasunaren aldeko apostu hori, konpromiso hori berraktibatzeko. Eta lurralde erronka bezala aitortua izan zen. Jakin dezagun gehiago honen inguruan eta eman diezaiogun hasiera bi eguneko kongresu honen irekiera ekitaldiari. Horretarako Nerea Melgosa, Berdintasun, Justizia eta Gizarte Politiketako sailburuari ematen diot hitza. Lehendakari jauna, agintariok, kongresu honetan bertaratu zareten guztioi, egunon, ongi etorri eta eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Berdintasun, zientzia eta teknologiai buruzko kongresu honekin pauso bat ematen dugu, berdintasunareko herri itunaren bidean. Dakizuenez, itunak dituen konpromiso artean, emakumeetan eskatuen ahalduntzea eta eraldaketa digitala diren aurten lantzen arin garen gaiak. Kongresu honek, komunikabide eta zientifikoak berak azaldutako behar bati erantzuten dio kongresua. Zientzia eta teknologiaren munduan berdintasun nola txertatu eta nola egin modu sistemiko batean hor dago koska. Eta honetaz, aritu dira, egun honetan hainbat aditu nazioartekoak Euskal Herrikoak. Eskerrik asko guztioi. Decía que expertas y expertos del máximo nivel debatirán. Adituak izango ditugu egunotan, eta ikusiko dugu ze aukera ematen dizkigun zientziak eta teknologiak berdintasun arloan aurrera egiteko. Zientziari eta teknologiari erreparatzen diegu eraldaketarako aukera gisa. Aukera eta erronka ere bada. Horretarako, biltzar honetan, estrategiak ezagutuko ditugu, jardunbide egokiak, maila guztietan aurrera eramaten ari direnak nazioartean bezala, baita hemen ere. Ikusiko dugu nola txertatu genero ikuspegia egunerokoan zientzia eta teknologia arloan. Gainera, emakumeen zeregitea sustatuko dugu hori baita gure zereginetan nagusietako bat. Bestelako erronkak eta beharrak ere baditugu, eta uste dugu etorkizuneko proposamenak egin behar ditugula. Konpromisoa bilatuko dutenak, eragile guztien aldetik, zientziaren eta teknologiaren aldean. Berdintasunaren aldeko itunari atxikitu dira horietako askar. Honi buruz hitz egiteko zurea da hitza. Eskerrik asko. Gipuzkoako aldun nagusi Andrea, Donostiako alkate jauna, sailburua, Emakunderen zuzendari,
herri agintari eta herri ordezkariok, emakume zareten guztiok batez ere gaurko honetan, arduradun eta kideok zientzia eta teknologiaren munduko ordezkariok egunon. Emakundek antolatu duen berdintasuna zientzia eta teknologiaren gaineko nazioarteko kongresu honetan, gure herriak emakume eta gizonen berdintasunarekin duen konpromisoa berresten du beste behin ere. Konpromiso hori eremu guztietara zabaldu behar dugu. Baita gure garapenerako hain garrantzitsua den zientzia eta teknologiaren eremura ere. Kongresu hau bultzatzen ari garen berdintasunerako eta emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko herri itunaren ekimenen artean kokatzen da. Itun hau, Nazio Batuek bultzatutako Generation Equality, gurean berdinaldia, berdintasunaren belaunaldia, ekimenaren eskutik doa. Honek, 3 ideia nagusi islatzen ditu. Lerrokatuta gaude berdintasunaren, lorpena azkartzeko nazioarteko ekimenekin, argi dugu berdintasuna lortzeko talde lana ezinbestekoa dela, eta azkenik gure helburu nagusia da datorren belaunaldia berdintasunera iristea. Berdintasunak aliatu asko behar ditu, eremu bakoitzean aurrera egiteko prest dauden pertsonak. Gurean, baditugu zientzia eta teknologiaren eremuan ere, euren egunerokoan berdintasuna txertatzeko prest dauden profesionalak eta erakundeak. Horietako gehienak hemen zaudete. Eskerrak eman nahi dizkizuet berdintasunean aurrera egiteko egiten duzuen ahaleginarengatik. Eskerrak baita berdintasunerako itunarekin bat egin duzuen erakunde eta enpresei, kongresuaren batzorde zientifikoan parte hartu duzuen hori, antolatzaile eta parte hartzaile guztioi. El Gobierno vasco trabaja. Eusko Jaurlaritza nazioarteko esparruarekin lerrokatuta ari da lanean berdintasunaren lorpena bizkortzeko. Berdintasunaren eta indarkeriari gabeko bizitzen aldeko herri itunaren bidez egiten dugu. Nazio Batuen emakumeen Generation Equality ekimenaren esparruan, berdinaldia gure herrian. Zientziaren eta teknologiaren esparrua aukeratu dugu nazioarteko kongresu hau egiteko. 2023 honetan gai nagusia delako mundu osoko berdintasunaren arloan. Horrela, NBR-en emakumearen egoera sozial eta juridikoaren batzordeak, aurten New Yorken egin denak, genero berdintasunerako berrikuntza eta teknologia izan ditu gai nagusitzat. Joan den martxoaren 8an, Nazio Batuen erakundeak dei egin zien gobernu guztiei eta gizarteari mundu digital seguruagoa, inklusiboagoa eta bidezkoagoa lortzeko ahaleginak azkartzeko. Horretarako, paradigma aldatzeko eta 2030 agenda eta garapen jasangarriko helburuak errealitate bihurtzeko eskatzen du. Euskadin berdinaldia, berdintasunaren belaunaldiaren esparruan, helburu hori bultzatzen dugu berdintasunaren aldeko itunaren 8. konpromisoaren bidez. Konpromiso horren alde daude. Teknologia digitalak baliatzea, berdintasunerantz aurrera egitea eta indarkeria matxista murriztea ahalbidetuko duten ereduak bultzatzeko. Neskatoak eta emakumeak zientziari, teknologiari, ingeniaritzari, artei eta matematikari buruzko STEAM hezkuntza sustatzera bideratutako ekintzak sustatzea. Eta diseinuan, ekoizpenean, berrikuntzan eta teknologian lan egiten duten emakumeen lidergoa erakustea. Kongresu honek gogorarazi nahi du zientzia eta teknologian dagoen are genero arrakala ez dela soilik emakumeen presentzia eta ikuspegi txikiagora mugatzen. Baita oraindik androzentrikoa den horren kontzepziora ere paradigma aldatu behar da, berdintasuna sistematikoki txerta dadin. Zientziak eta teknologiak emakumeen eta gizonen berdintasunean nola lagun dezaketen ere aztertu nahi da. Kontuan izanik gure bizitzan gero eta eragin handiagoa duen esparrua dela. Eskerrak eman nahi dizkiot euskal komunitate zientifikoari kongresu honen antolaketan parte hartzeagatik eta hartutako konpromisoagatik.
komunitate zientifiko bat, herri itunarekin bat egiten duena, Euskadin berdintasunaren aurrerapena bizkortzen lagundu ahal izateko. Ahaleginak eta borondateak batzen jarraitzen dugu. Gizarte osoari dei egiten diot berdintasunaren aldeko itunarekin bat egin dezan. Berdintasunaren ondarea euskal gaztei helaraztean sinesten duen ituna. Eta beraz, etorkizunerako itxaropena simbolizatzen duena. Belaunaldi berria berdintasunaren sorrera izan dadin sustatzen duen ituna. Haren aldeko konpromisoan parte hartzeagatik. Egun eta kongresu on bat izan dezazuela guztiok. Ondo izan. Mila esker zure hitzengatik, lehendakari jauna. Badakigu konpromezuek beste toki batzuetara zaramatzatela. Estimatua gaur zure presentzia hemen. Mila esker.